Kaixo, Victor. Udako oporrak? Ba, urten Balear uharteetan, ondartzan. Zer eskatuko zenioke ikasturte berrian herriko politika egintzari? Ba, nik uste dut hitzetatik eta proiektuetatik benetako ekintzetara pasatzea. Sare sozialik gustokoena? Ba, Twitter esango dut, albisteak ezagutzeko edo beste pertsonen ideiak irakurtzeko erabiltzen dut. Wow! Liburu bat? Ba, galdakaustar batena. Galdako. Hangoitik itsasoa ikusten da, Julen Gabiriarena. Nik uste dut oso aproposa dela, ba, udan irakurtzeko, eta historia, Italia edo txirrindularitza gustatzen bazaizu, ba, are gehiago. Eta bestirik gustokoena? Ba, Euskadiko talde bat dena esango dut, eta udan gaudenez, La Playa. Zure herriko lekurik kutxunena? Ba, Arantzileko presara joatea gustatzen. Tipiko! Zure alderdikoa ez zen zein beste politikarirekin egingo zenuke gustora parrandan? Ba, bueno, Usansolori buruz hainbeste eztabaidatu ondoren nik uste dut simpatia bezalako zerbait sortu dela eta Iñaki Urgoitirekin.